Nafarroako hainbat suhiltzaile Grezian izan dira errefuxiatuekin azken hilabeteotan, apiriletik aurrera, gutxi gora bera, beraz azkeneko urte erdian, bi asteko txandak egin dituzte gutxi gora bera, eta horien artean izan da Xabier Ziriza, egunon eta ongi etorri. Aupa, egunon. Apirilean joan zinen oso gerrezpanago Grezia aldera. Bai, apirilean egon ginen, ja idomeni iztear zegoenean. Eta ordutik aurrera beste hainbat suhiltzaile eta beste hainbat voluntario ere Nafarroatik. Bai, guk releboa egin genien lehendabizikoa joan zirenei, eta haiek hor ikusita ez zegoen, eskatu zuten nolabait, zegoela lana eta behar zela dirua, ez? Orduan hasi ginen hemendik pixka bat antolatzen releboak, dirua lortu genuen, hasieran suhiltzaileen artean, gero Nafar elkartea eman zigun laguntza, eta gero antolatu genituen releboak eta bonaino, ailegatu gara, 5 hilabete eman dugu hor. Santi González, zuere suhiltzailea eta Greziara joateko erabakia hartu zenuen, zergatik? Ikusita plan bat bazegoela antolatuta eta lan ezagutzen nituen jandako batzuk eta ikusten nuen oso lan ona egiten ari zela hor. Bai animatu nintzen pentsatzen azkenean ez da kanpoko edo urrun gertatutako arazo bat, baizik eta pixka gure arazoa dela, ez? Europan daude oso gertu eta zerbait egin behar genuela hor laguntzeko. Eta suhiltzaileak ez ezik, voluntario talde bat ere izan da zuekin, eta horietako bi kide izanen ditugu segidan gurekin. Batetik, Saioa Marina Kuenka, egunon eta ongi etorri zuri ere? Egunon. Mendillorriko alaba, 22 urtekoa, gutxi gora bera, 21 urtekoa. Nola erabakitzen duzu joatea, ezta? Noiz joan zinen? Egia esan da, urtarrilean hasi nintzen hor buruari ematen, gai honekin, baina kolektibo asko Grezian zeudela ikusten nuen, eta ez nekien norekin joan, batzuk fidagarriak, beste batzuk ez uste nuen, eta orduan nire kuadriako aita bat, suhiltzailea, joan zen, eta berehala galdetu nion, ea haiekin joan ninteken, eta baietz esan. Beraz, saioa oso aurretik pentsatu zenuken, ezta? Bertara joatekoa, etzela izan bat-bateko erabakia. Ez, hilabete zera maten horria. Begoz, ez dau, Leitzarra, Kaixo. nola erabaki zenuen bertara joatea, voluntario gisa? Niz zerbatxik ikutxu nindun, ez tegit lehengurteko irailan edo, ez tegit osongi, baina lehengurten Telebistako irudi bortitzek ikusita, ez ume harrena bakarra, Hori baino gero izan duzen, Naparro mailen deialdi bat, jendeak pres baldin bat zegoan, bere etxe bizitzak edo zuna denbora edo zuna pertsona hauei laguntza matxeko. Horre bultatu da zinitzen ja honen ingurun zerbait egiten. Nik ere esken nien nire txeko bigela libre nituen, da nire pertsona, nire denbora, nire nekina. Horieten gauzatu inola, eta orduan, klaro, nik banekon hor zerbait ez tekitu esangi definitzen zer, oraindik, baina banekon zerbait pertsona horiekiko zerbait egin beharreko nahi, grina. Izan ditun bi saiakera beste bi erakundekin aurten, baina arrazoi desberdinagatik etzen atera. Eta lantokin nitela, lankide batek esan zien nola, Nafarroko suhiltzaileek hortan ari ziren da baziztela, eta bere lagun baten atxe bazijoala, eta harren kontaktu bidez iritsi nintzen suhiltzaileen elkartera, taldera. Eta errestasune besteik denun aurkitu, eta laxea bitu nintzen. Bueno, Xabi Ziriza, suhiltzaile bezala joan zineten bertara, zuen lantokiaren babesa izan zenuten, Nafarroako gobernuaren babesa, edo zuen kabuz joan zineten, nola antolatu zenuten? Ez hau dena gure kabuz egin dugu. Hasiera batean bakarrik eman ziguten errestasuna, hori ala eskatu genolako, zen joatea lan arroparekin horrek ematen zizulako errestasuna sartzeko kanpamentuetan. Ja ikusten zuten zerbait antolatuta eta poliziaren oztopoak gutxiagoak ziren.
hori zen izan dugun sustengu bakarra eta eskatu dugun bakarra izan da. Guk joan gara eta gure gastuak, bakoitzak bere gastuak ordaindu ditu. Eta gero, bueno, pues, antolatu gara pues, gure denbora librea joateko eta antolakuntza eta erabilitugun medio guztiak pues, guk kosteatu ditugu. Joateko asmoa bai, joateko nahia bai, baina nondik nora gauzatu zuen asmo hori, ezta? Norekin koordinatu zineten esate baterako, hemendik gure mugetatik haratako? Bai, ara egatu zirenean, kriston kaos handia izan zen hor, aurkitu zutena ez. Orduan, hasi ziren, non egin altzen lana, eta jarri ziren harremanetan beste kolektibo batzuekin. Aurkitu zituzten beste zuhiltzaile batzuk, eta zuhiltzaileaz aparte, erizainak edo jendea besterik gabe, jende librea joan zela ara laguntza batera. Orduan, poliki-poliki, batzuekin edo beste batzuekin egiten zuten harremanak, eta hasi zen antolatzen, adibidez, baskari eta fruitua banatzeko lana, ez? Eta hori guregan hartu genuen, eta gero egurra ere bai, ze hasiera batean egurra oso berrazkoa zen, berotzeko, sukaldatzeko. Orduan, hasieratik bereziki erek izeneko talde batekin egin dugu harremana, eta orain arte irau duena, Erek da Kataluniako zuhiltzaileek sortutako erakunde bat. Eta horiekin batera egin dugu lana, eta gehien bat esan dugun bezala, hori, fruituak, berdura, gero egurra, eta horretaz aparte beste hainbat lan, infrastruktura montatzeko, estintoreak kokatzeko eta formazioa emateko, eta gero beste erakundeekin ere egin dugu hori, mankomunean egin ditugu lanak. Nahi baduzue, zabalduko dugu mapa, munduko bola hartuko dugu eta Greziara goaz, ezta? Santi, Grezian lehenik eta behin Turkiatik datozen errefuxiatu horiek Grezia aldera egiten dute, itsasoa zeharkatuta, eta bertatik Macedonia eta Grezia arteko muga horretan Idomeni kanpalekura, hortik aurrera ere egiten dute, Salonikara arte, bide luzea. Lehenik eta behin, ikusten duzuena begi aurrean, gureak bezalakoak diren familiak, behin eta berriro errepikatzen duzue. Bai, ni impresionatu ninduna da batez ere ikusten duzu familiak direla, ume pilo bat daude, zahar nahikotxo ere bai, eta orduan ikusten duzu edon hori gertadakioken egoera bat dela, haiek bizitza arrunta zera matzaten, eta Siria nahiko herrialde garatua da gaineraz, eta gureak bezalako familiak ziren, eta batean haien burua ikusten dute gerra batean sartuta, haien hiriak erabat suntsituta, etxeak suntsituta, lagunen etxeak suntsituta, dena deseina, zenbait zonaldetan gainera ISIS sartu da, eta bakizue nahiko lege eta arau zorrotzak jartzen dituzte, eta orduan ez dute izan beste erremedorik atera behar zuten. Gehienak, Santi, Siria aldetik datoz, gehienak? Bai, baina, baita ere, Alemaniak ateak irekizituenean, orduan erabaki zuten Alemania aldera joatea. Eta orduan badaude baita ere, etorkin ekonomiko batzuk apurretxatu dutenak, baita ere sartzeko, oso egoera larrian daude, Afrikako batzuk, Afganistandarrak, baina, gehienak Siriakoak dira, eta horietako asko kurdoak dira ere bai. Saioa aurrera egin duzue, eta udan, joan zara zu oso kerez banago, zer lan egitera? Bertara iritsi, eta egurra eta janaria banatzen, aipatu du Xabi Zirizak lehen, batez ere ibili direla, zer lan egin duzu egunerokoan? Ni uztailaren hasieran iritsi nintzen, eta Idomeni itxita eta inguruko beste kanpaleku batzuk itxita zeudelarik, kanpamentu militarrak irekitzear zeuden, baina oraindik ez genukan guk baimena sartzeko. Orduan egon ziren 5-6 egun
ezin ginela sartu, militarrekin hor hizketan estintoreak jartzeko, bazkariak emateko eta ezin. Eta gero, erekekoekin katalandarrak suhiltzaile taldearekin hasi ginen ja baimenak lortzen, eta orduan hainbat kanpalekutan sartu ginen barazkiak ematera, estintoreak jartzea, eta sua prebenitzeko txarlak ematera, bako jenderekin. Oso ongi, beraz, kanpamentu militarrak, aipatu duzu zuk, Xabi, aurretik Idomenin eta antolatu ziren horiek ez ziren militarrak oraindik, ezta? Bat-batean sortutakoak eta karpa batzuk eta zelaien erdian, soroen erdian zabaldutakoak izan ziren horiek, baina gero bai denboran aurrera egin eta kilometroak aurrera egin eta orduan bai zorroztu direla baldintzak eta militarrak direla bereziki nagusi kanpaleku hauetan. Bai, hasiera batean ezagutu genuena zen, gehien bat Idomeni, 12.000 pertsona hartu zuen kanpamendu bat, eta norabait mundurako erakusleiho bat bihurtu zena, ez? Zegoen mugan bertan, eta haien itxaropena zen pasatzea Mazedoniara. Eta hortik jarraitzeko bidea gehien bat Alemaniara, baina Europara orokorrean, ez? Zer gertatu zen, hori esan dudan bezala, erakusleiho bat zen hori, eta ez zen oso komenigarria gobernuarentzako, orduan azkenean erabaki zuten desmantelatzea hori. Gero egon zen transizio bat Idomeni eta kanpamentu militarren artean, non jendea alzen moduan sartu zen, eta hartu zituzten gasolindegi batzuk, Eko, Jara eta BP, eta ziren hartzen zuten gasolindegien izenak, eta zen besterik gabe asentuamentu bat gasolindegi baten inguruan, ez? Orduan hor jartzen zen jendea, eta nolabait antolatu ziren karpak eta komunak, eta baina ez zegoen infrastruktura aldetik, zegoen arrondirik. Eta hori ere, erabat irekia zegoen voluntariontzako, prentsantzako, eta orduan ez zen Idomeniko erakusleioa bezala, baina esen ere oso erosoa gobernuntzako. Orduan gero urrengo pausua esan zen iztea hori eta eramatea jende guztia kanpamentu militarretara. Hor aurkitzen ziren isolatuak, prentsa ezin sartu, saioak esan duen bezala, bolondresak ere ezin zuten sartu, nahi zuten bezala banatzeko bazkaria. Orduan nolabait izkutuan gortetu zituzten hor. Bego Zestau, zein ordutan altxatzen zineten? Eta nolakoa zen eguna, hortik aurrera? Goizeko 7 dira. Goizeko 7 dira, bale. Goizeko 7 dira, orduan bagaude... Diot, hipotesia. Bale. Galaxio kontatuko dutegun bat. Gutxukura berakoa, Goizeko 7-tarako, claro, bezperan egin du voluntarioak gauden pixu baten Tesalonikan. Egin du gaurko egunerako plangintza. Orduan, horrek esan nahi da, joan behar dugula gaur adibidez 2 kanpamentutara, barazkik eta fruituk banatzea. Nire tokatu ziten partea. Hori talde batek, beste batek jongo da, beste kanpamentu batera edo oitoko batera, estintora jartzea, edo prebentzio saioak ematiera, edo, mantenimendu lanak egitea. Orduan, 7 ekitzen ga, gozaldu, orduan, segun horberak, barkatu. Leitzan bezain ongi ez? Ez, antxe, pues 15 lagun pixu baten, 15 lagun, lurren, loinez, esterila xume batutan, batuk terrazan, hortarako beroak, udako beroak laguntzen do, baina hori da realidadea, bi komon bat zeuden eskarrak, eta... Orduan, segun eta taldetarako azinen, pues abitzen zinen 8 aldera, edo 8 aldera, edo alako lanak egitea. Denak Euskal Herritarrak, Nafarrak zineten? Ez, Nafarrak eta Katalanak, bai. Etxetik abiatu zarete, goizeko 8 dira. Bai. Hori talde bat. Beste talde bat, barazkik eta banatzeko lana daukena, klaro, talde batek joan barko do, Tesalonikan, kanpo xamarren dagoan, azoka handi batera, hemen Merkairuña moduko tamaineko, adibidez, oiteko batera, barazkik erostea. Klaro, barazkik erostea, baina hori jokatu behar da prezioekin baitare. Orduan, zorionez, badugu han, bertako gizon kontaktu bat,
laguntzen diguna, pues, gai ona eta modu merkegoan lortzen, pues, alik eta pues, hobekien ateratzeko denari, ez? Bai guri, ze, klaro, guk erabiltzen du bolondresan dirue. Erosketa hori egiteko, eta gero refuxiatu hori barazki eta gehigarri hori iritsi ahal izateko. Orduan, erosketa hortan joaten die 2-3 ordu, o 2 biterdi, gutxi gora bera hor. Erosi, klaro, erosten ditugu kantidade kontatu da, esan edot. Izan litzeke, kanpaldi baterako barritugula 700 pepino. Klaro, ez gaziko 700 pepino kontatzen gutxi gora berako bat da, baina hola die, ez? Orduan, claro, horrek eramatzen du bere denbora, eta claro, greziar kontaktua horrek ere bado bere lana, orduan ez da bera batu gurekin ez dara, orduan denbora jaten da. Bitarten, beste talde txiki hori, erosketa iten nahi den bitarten, badao, nabe handi baten, beste voluntario talde bat, poltsak prestatzen, azpiegitura prestatzen, maiek dena prestatzen, barazkik eroso ditun talde hori etortzen denerako, ja, vamos, automatiko, ja badakigu zer berdun egun hortan. Hainbat tipule, hainbat pepino, hainbat sagar, hainbat pipergorri, hainbat letxu edo dena delakoa. Orduan, furgoneta barazkik betea etortzen denerako, jendea prest dago, ze ordu be daukegu kanpaldin sartzeko. Adibidez, Txerso izeneko kanpamentun, sartu hor ginen, eguardiko ordu bitan. Orduan, berandugo eritxizkeo, posible litzeke, sortatu litzeke, debekatzea sarrera, eta orduan dituko gintzezke, furgoneta barazkiz betea. Pepinoak iritsi dira kanpalekura. Pepinoak iritsi dira kanpalekura. Orduan. Eguerdiko ordu biak. Bai, puntxual. Bai. Bai. Orduan, sartzegan kanpalin, eta itzitzen du, han sarreran dauden militarrakin. Ordurako, taldeko koordinatzaileek abisatu ditu militarrak, gaurko egunerako joanen gala, demagun, bego, saioa, joxen, eta ez da izkizten gehiago, izena eta nantzen bakikin. Segun militarrak eskatzen diu dokumentazioa edo ez. Orduan, sartzen ga, lentxio edo brandutxo kanpamentura. Behin kanpamentu sartu garenen, hor badaude erakunde erakunde indartsu batzuk, ez? Handi dienak, pues, ACNUR edo DCR alemandarra edo dena delakoa, segun. Eta orduan, harren koordinatzaileekin gu harremanatzen koordinatzen ga banaketa egiten hasteko. Segun, ze kanpamentutan banatzeko modu desberdina da. Erakunde bakoitzak jartzen da bere irizpidea edo bere moduen. Pepinoak non daude? Pepinon daude. Galduta kamionean. Ez, kamiona dau hortxe kanpoan. Behin baimena daukeula, sartenga kamionakin. Ze pepina daude poltsetan prestatuta. Eta errefuxiatuek kajatan. Noiz janen dituzte? Noiz. Arratsalde horretan bertan, urrengo egunean? Ez, arratsalde horretan. Bueno, banatuko zazki, noiz jango dituen. Aikera bakiko du, baina jasoko ditue arratsalde hortan bertan. Otorduak egitea zuen lana ez da, beste voluntario batzuena? Otorduak egitea errefuxiatuek beraiek egite dituzte? Ez. Errefuxiatuek ez daukia baimenik kanpamentun barrenen bertan sukaldatzekoa. Gero bai egiten da, segun eta non, eta zeinek, baduele bere sukalde txiki bat, pues, elektrikoa, pues, tea berotzeko, eta kaso, eguardin banatu ziren catering hori berotzeko, edo baina hori da, beren barne antolaketa, hola, xumea, ez baimena daukelako, Beraz, sarrera oso zorrotza ikusten dudanaren arabera, ez da? Militarrak eta kontuak eske, ez dakit, oso mugatuta ikusi duzu zuen burua, kanpaleku hauetan? Bai, orokorren, errefuxiatuak sartu eta ateraldire nahi dutenian. Baina, klaro, hauek dira, kanpamentu hauek dire fabrika zaharrak, nabe oso zaharrak, eta normalean badaude, edo batean ezerrez dagoen leku batean, hor, bakarriko bai, atea daitezke, baina ez dago nora ian, edo bestela poligono industrialetan hor sartuta. Eta horiek atea daitezke, baina gu erakunde moduan esartzeko bai, nahiko oztopo handiak jartzen ziten. Eta komentatu nahi nuen hori, barazkiena oso importantea zen, claro, ja behin Greziako gobernuak ardura hartu zunean, haiek janaria badute antolatu zuten catering bat. Baina, da, claro, Greziako gobernuak egiten du alduena, Grezia oso egoera txarrean dago, eta orduan oso catering eskasa da, imaginatzen eske igual hilabeteak eta igual urteak emango dituzte hor, familiak, eta, ematen dizkete, sobrebitzeko, ez, besterik ez.
Eta oso importantea zen guretzat bazkari hori banatzea zen gutienez haiek egin zezaketen haien janaria, haien elikatzeko modua horrekin jarraitu, ez? Eta batez ere zen entxalada egiteko, bueno, asko sukaldatu behar zen janaria. Saioa, ekialdetik etorri dira, eta Greziaraino, Greziatik saiatu dira igotzen Mazedonia aldera, eta Turkiak giltza hartu du, Europak hala eman diolako, ezta, eta hortxe daude, ez atzera eta ez aurrera. Nora? Esperoan. Gu baita zerbait egin dezagun edo itxoiten, hilabete zegon dira hor, eta gu oso irtera gutxi ikusi ditugu. Batzutan kanpalekoan sartzerakoan, ikusten zenituen hor 10 familia edo 10 pertsona, motxilekin, ez, Mazedoniatik atoz, eta hemen bueltan gaude berriz, eta horrela da haien eguneroko bizitza saiatzen dira, eta momentuan motxilekin itzuli. Eta duela aste gutxi itzuli zarete, ezta? Xabi, bertan egon zarete urte erdi gutxi gora bera, eta aurrera ez jarraitzea erabaki duzue, edo beste baterako guztia, edo oraingo zeten bat egitea, zein da erabakia? Bueno, hasieran ja hasi ginenean lan egiten, hori esan dugu bezala, erekoekin hasi ginen elkargin lan egiten, ez? Orduan... Kataluniako suhiltzaileekin. Bai, hori da. Orduan, konpromiso hartu genuen, irailaren lehendabiziko 15 aldi arte, eta hori mantendu dugu. Orain egin dena azken aste hauetan izan da, ustea guk egiten ari garena esku honetan. Orduan, beste elkarte batzuek hartu dute guk egiten ari ginen lana, ez? Orduan ardura geratu da, eta guk orain pentsatu dugu badugula beste lan bat, eta da errealitate honi difusioa emateko nolabait, ez? Ze guk, orain arte egon gara kontatzen zer egin dugun hor, eta ongi dago jakitea, baina importantena da hor arazoa jarraitzen duela, ez? Jendea guk ezagutu dugun jende asko, eta bakoitzak bere izena, bere familia eta bere historiarekin, eta hor jarraitzen dute, ez? Orduan badakigu, non dauden, ze egoeretan dauden, eta hori nolabait argitaratu nahi dugu. Esan nahi dugu jendeari, hor jarraitzen duela, Europan bertan jarraitzen duela arazoa eta irtenbidea bilatu da saiola. Izen propio horiek ezagutu nahi ditut. Bego, emakume horren izena, zein gelditu zaizu hiltzatuta buruan, edo aur txiki horrena, ezta? Edo gizon horrena, edo zahar horrena. Egidazu argazki bat, postal bat. Greziatik. Bai, Nor da emakume hori? Emakumea, Baia. Baia. Baia izeneko emakume bat. Gizona... Baia nolakoa da? Baia da 45 urteko emakume bat. Kontatuko izan histori guztie? Bueno, edo labur bilduz, edo... Ez, titularrak. Vale. Bada, 45 urteko emakume bat, bere senarratza biumekin ara bituzena, iritsi zena. Aurduntzegona, bizkiz, baino bat galduzun, eta baino hori baino lehen duela 3 urte, bere bazun beste seme bat, 5. bat. Eta hori, bere, klaro, gerra bortiztu zenen, erabakizuen, berak eta umen osabak, seme zarrena bidaltzea. Kanporat, orduan 3 urte zamazkin ikusi gabe. Eta orduan, beste erakunde batzukin lanen, ala genbiltzela, beste erakunde bateko voluntario batzuk, batzuri urbildu zituen mutxiko bat, galdezka, ama emakume batez, bizime alaba zituna, eta orduan zegoana, eta binipin mutxiko horiten ama horren 5. semea. Eta, izan duzen, elkartzeko gunea, elkartu zinen gunea. Ikaragarria benetan. Bai. Zahar horren izena, zein da? Nor da daukazun... Izena dauket irudie. Gurpildun zile baten zegoen emakume bat. Edadekoa. Adinekoa, bai, amona, eta, antxe. Izena ez dago gogoan, hain bere da izena ez dagoetara gogoan ezin izatekarri.
Zenbat izen propio, ezta? Bai. Santi, hortxe, gelditzen direnak bakoitzaren oroimenerako, ezta? Bai, ni horretzen naiz, gurekin hasieran batez ere idomeni eta kanpaleku hor ez legal horietan gurekin lan intzun baten aurpegiaz horretzen naiz, bere izena zen Abin, eta egiten zuen itzulpen lana, kurduraz hitzen den zuen, baita erabiraz eta baita ingles. Eta berak zakitzen bat urte izan gengo zituen, nahiko gaztea zen, 16 edo, bai, 17 edo. Eta kontatzen zigun nola, bera, Sirian, eskolara zijoan, instituta zer, eskolara edo. Eta, bueno, nahiko ikasle hona omen zen, asko urte zitzaion ikastea, eta hori. Baina, gau, gerra jagatu zenean, hori dena bukatu zen, batean aldin behar, Turkian ezakite eman zuten iaia 2 urte, eta lanian zen dirua behar zuten Alemaniara egatzeko, eta orduan fabrika batean egin zuen lan, Turkian oso egora txarrean, ezakit 10 ordu egunero, eta berak sentitzen zuen bere bizitza galduta zegoela, justu hori ikasi behar zuen urte horietan, galduta, eta orain ikusten zuen bere burua hor, kanpamentu hortan, ez zerin gabe, eta... Eta batek daki non izanen diren, ezta? Baduzue, webgune bat, oso kerrezpanago, Xabi Ziriza, bertan informazioa lortzeko gure entzule horrek nora jo beharko luke, zein da elbidea? Bai, elbidea da ongbomberdosnavarra.blogspot.com. Xabi Ziriza eta Santi González suhiltzaileak eta Saioa Marina Cuenca eta Bego Zestau voluntarioak. Mi esker haunitz eta gure partetik eskerrik asko. Zueitz. Agor. Bai, Peio, ez dakit mosturen edo... Bai? Ez, arratsaldean gure lankide batek egin behar duela hitzaldi bat da Yamaguchiko liburutegian 7 erditan. Eta hori, berak eman ditu 4.000 kilometro hor eta ezagutu ditu historia asko eta bere esperientzia kontatuko du arratsaldean. Luna izango da? Xabi Luna, bai. Xabi Luna, oso ongi. 7 herrietan Yamaguchin. Aiota ongi izan eta mila esker berriz ere. Zuei.